Eta esatea lehen bailen, edo lehenik eta behin aurrekontua egiazki desente handitu egin dela sail honetan, 754 milioira izan da iazkoa, baino 180 milioi euro handiagokoa, baina baita ere esan behar da igoera horren zati handiena izan dela kanpotik etorritako diruarena, ezta? Gehitzen baldin bada Europar funtsetatik datozen 73 milioi horiek gehi Euskal Y-koa gehi Bilboko egotren saihesbidea, 200 milioi batzen dituzte hiru partida horiek kanpotik datozenak, eta beraz, konparatzen baldin bada iazko aurrekontuarekin eta baita ere handik kenduta abiadura handiko trena, ikusten da igoera izan dela 9,9%koa. Hain zuzen ere, bizitzaren garestitzea handitu egin dena. Beraz, uste dugu, kuantitatiboki, aurrekontu hau jarraipena dela iazkoarena. Bestetik esatea, autoemendakin batzuekin hasten dela, ez bakarrik aurrekontu orokorrak, baizik eta bereziki sail honen aurrekontuak. Izan ere, publiko egin ziren aste berean, atera zen PSE-ko idazkari orokorra, 3 diputaturekin eta zenbait hautetxirekin, eta egun batzuk ondoren Arriola sailburuak berak ere bertan esandakoa baieztatu zuen, zeinetan eskatu zituzten bi gauza. Jaurlaritzari eskatzen zioten beherapenak jarraitu zitezela 2023 osoan, hori lehenengo gauza, eta bigarrena alokairuarekin lotutako kenkariak handitu zitezen. Eta idazkari orokorrak, PSE-ko idazkari orokorrak esan zuen, bi neurri horiek esan zitezkela 180 milioi ingurukoak. Beraz, argi dago aurrekontu hauek eta bereziki sail honenak hasten direla autoemendakin batekin, eta jakin nahiko genuke nola den hori posible, eta zergatik ez duzuen sartu, gutxienez, zuen sailarekin lotuta doazen beherapen hoien aurrekontua, ezta? Ze gaur jakin dugu, Gipuzkoako aurrekontuetan adibidez, badagoela aurreikuspen bat horren inguruan. Hirugarrenik esatea, aurrekontu hauen, sail honen aurrekontuaren neurri izarra edo izar neurria izan direla etxebizitza prestazioen eguneraketa, ezta? Igoera 300 eurotara. Eta, karo, ondo dator, ondo dago, baina, zan behar da, EH Bilduk ja duela urte eta erdi proposamen berdina egin zuela legebiltzar honetan. Eskatu genuen, 11 urtez eguneratu gabe zeuden prestazioak igo zitezela 120. Eta zuek ezetz bozkatu zenuten, eta hurrengo urtean igo zenuten 110, eta orain igotzera zoazte beste 110. Beraz, 120 igotzen ari zarete guk eskatutako kopuru berdina. Eta galdera izango litzateke gai horri dagokionez, ea nahikoa den. Ze, karo, guk eskatu genuenean, bizitzaren garestitzea ez zegoen orain dagoen lekuan. Beraz, galdera da, ea nahikoa iruditzen zaizuen. Etxe bizitza eskubide subjetiboa. Iragarri zenuen baita ere, tope maksimoak eguneratuko zenituztela. Hori ere bitxia, guk ere eskatu genuen, eseskoa bozkatu zenuten, eta gero iragarri zenuen neurri hori. Bitxia iruditzen zaigu, horretarako prestazioak, igo ordez, esaten baduzu, topeak igoko ditugu, suposatu daiteke laguntza gehiago emango direla, jetxi egin dela. 5 milioitik 3,7. Esan duzu ampliables, bai, baina iazkoak ere ampliables ziren. Eta hori ikusten da 1,25ko jetxiera, nahiko esanguratsu bat. Alokairuen kontua, uste dugu ataskatu samar dagoela. Diskursoa gustatzen zaigu, diskursoarekin bat gatoz. Esaten dezue alokairua bikoiztu egin dela, bikoiztu behar dela, barkatu, etxe bizitza itun soziala aipatzen dezue berriz ere aurrekontu hauetan, eta oraindik ere ez daukagu mahai gainean, gaur uste dut ez duzula aipatu. Baina gero, tresnak jartzen direnean, tresna presupuestarioak, ikusten dugu, hor erren zaudetela. Esate baterako, gure ustez oso interesgarri esan barko litzateken tresna bat, eta da, lehentasunez erostea, tanteo eta retraktoa, gaur bai aipatu dezula diskursoan, baina aurrekontuetan ez da aipatzen tresna hori. Zergatik, sartuta dagoelako beste erosketa batzuekin. Iaz egin zenuten bezala, bai, baina iaz zegoen 1,5 euro, esan zenigun gutxi gora bera erdia erabiliko zela, eta aurten dago berdina, 1,5 euro horretarako. Eta, joaten baldin bagara, betetzen maila ikustera, 2022koa, ikusten dugu irailaren 30-era, justo 1,5 horren erdia ez dela gastatu. Eta beraz, hori da, horren jarraipena da, aurten ere, jartzen dezuena, usten dugu, tresna horri etekin gehiago atera barko zenioketela. Igoera batzuk planteatzen dituzue, baina igoerak promotoreentzat planteatuta daude.
Uste dugu nahiko esanguratsua dela konparatzea Alokabideren eta Visesaren aurrekontua. Alokabideren dotazioak igo ordez jeitsi egin dira zuen aurrekontuan. Jeitsi egin dira 6,4. Claro, jeitsi dira 6,4 testu inguru batean zeinetan bizitzaren garestitzea 10 igotzen ari den. Beraz, jaitsiera handiagoa da. Eta Visesarena igo da 65. Nahiko bitxia da. Da galdetu nahi genizuke zergatik den hori. Eta aurreratuko dizugu gure ustea, eta da astelenean prentsan agertu zena. Eta da Visesari promotoreek eskatu diotela diru gehiago. 27 obretan eskatu dizkiote 52-53 milioi gehiago, hain zuzen ere Visesaren dotazioen igoeraren kopuru berdina. Beraz, gustatuko litzaiguke jakitea ea hori hala den, eta ea ondo iruditzen zaizun gobernu gutxienez departamentu sozialista bat promotoren mesedetara egotea honetan, eta baita ere udan egin zenuten igoera horrekin babes ofizialeko etxe bizitzen presioan 4,4 esan nizun plenoan belarriekin txalotu zuten, ezta? Eta azkenean beste igoera handi bat Visesararen presupuestoarekin batera, baina ez doana alokairua babestera, baizik eta promotoreak posik mantentzera da abiadura handiko trenarena. Esan da 140 igo dela Euskal Y-koa gehi Bilboko egoten zaiez bidea, baina bakarrik Euskal Y-ko hartzen bada, igo da 173. 173, seguru nago aurrekontu guztietan gehien igo den programa izan dela. Eta zatozte, injektatzera milioiak Hernani Astigarraga tartera besteak beste. Tarte bat 2,4 kilometrokoa bakarrik, duela 11 urte hasi zinete eraikitzen. Eta non enkomienda daukazuen. Beti esaten dezuen enkomienda izan daitekela tresna bat abiadura handiko trenari abiadura emateko, baina Hernani Astigarragak demostratzen du hori ez dela horrela. Eta hor, jakineko genuke baitare, aipatu ezu zure lehen txandan, 20,5 milioi sartuko direla Bilboko lurperatzerako. Jakineko genuke, zergatik Gasteizko lurperatzerako ez dagoen sentimo bat ere aurrekontu honetan. Ze gertatzen ari da Gasteizko lurperatzearekin. Eta azkenik, aldiriko transferentziez ere zerbait esan nahi konuke. Zeren eta prensaren bidez ere, enteratzen ari gara, zer nolako pausuak ematen ari diren, Garamendiri eskatu dizkiogu, bi gobernuen arteko paperak, eta ukatu egin dizkigu, negoziazioak modu diskretoan eraman behar omen dira, baina gero, prensaren bidez enteratzen gara, pasaden astean eta aste honetan, ia lortzear dagoela, ezta? Gaur bertan zetorren berri bat horren inguruan. Karo, bagoaz aurrekontuak ikustera, eta hemen ez dator sentimo bat ere horretarako. Orduan, sentsazioa daukagu, zuek ere, uste duzuela 2023 osoan ez duzuela transferentzia hori izango, naiz eta transferentzia light bat izan, ezta? Transferentzia light bat kudeatzeko plenoan azaldu zenituen gaiak, ezta? Ordutegiak eta abar. Jakin nahiko genuke zergatik ez den ezer presupuestatu, imaginatzen dut esango diguzuela, oraindik negoziazioa ez dagoela amaituta, baina orduan zergatik prentsan beste sentsazio bat ematen zaigun, eta baita ere zergatik Madrilen ari zareten kupoa birnegoziatzen gai hau sartu gabe, ezta? Justo gai hau lotu baino pizka lehenago. Ez dugu oso ondo ulertzen hor zer gertatzen ari den, eta zentzu horretan gustatuko litzaiguke jakitea aldirikoen transferentzia zergatik ez dagoen ezer, eta hasieran esan duguna zergatik ez dagoen ezer ere garraio publikoan beherapenak 2023 osoan zuek zeuek publikoki aldarrikatu duzuen neurri hori bermatzeko.